Bueno, arrate Rodríguez Naiz, arte ederrak ikasi nituen, eta, bueno, bertan nire ideia zen argazkilaritzatik eta joatea, hortik hasi nintzen, baina azkenean bukatu nun marrazketa egiten, hasiera-hasieratik esaten nun arren pintura eta marrazketa ez nula egingo, eta bar. Eta, bueno, ba, kuriosoa iruditzen zait gaur egun nola ilustraziotik ikusten daten askoz gehiago nire bidea, ez? Argazkigintza daukat oso aztuta. Baina, bueno, horrekin bukatu nun, eta ondoren jo nintzen Bartzelonara, posgradu bat egitea, ja, ilustrazioan, ilustrazio kreatiboan, eta bueno, ba, marrazketa eraman dut, ba, nik uste dut, nik lantzen ditudan esparru guztietara, ez? Osa, niretzako autoerretratu bat egitea adibidez, da, askatasun osoa, zati da, nire aurpegia daukat eguneko 24 ordutan eta asteko 7 egunetan, nire aurpegia nirekin dihoa beti, eta egun hortan daukaten aurpegia da hori hor jarriko detena, eta gainea, nik uste dut norberak bere buruakin ez daukala mugarik, ez? Osa, egin dezakezula zure buruarekin nahi dezuna iaia. Osa, demonizatu edo dotoretu edo nahi dezuna, ez? Eta azkenean, beste norbaitena egitea beti errespetu handiagoz edo zoaz. Ez erretratu formarekin, eh? Baina, bai, orokorrean, ez? Inkluso pelikula bat egingo bat ezu beste pertsona bati buruz edo zuri buruz, nire ustez erreztasun handiagoa da dauka zure buruari buruz hitz egiteak.